urte berri hona mona egin un papertxo txiki bat, eta bai, nahi zor, baina, bueno, nire oso txikia da, eta azteuka, ze. Eta gero, ba, harrian, eta baita naufragio. Guri galdetzei gua, ber gure personaje nolako edan, nahiko lan eukitzeite askotan esplikatzen, eiten ez dugu hainbeste lanik eukitzen, baina esplikazio joko ematen bai. Eta ez gero nola jundan rodajie eta nola plana zemoz izendan zuzen daiekin, nolako gozaik. Eta ze ikusiko unikusliak, a ber. Esperantza dut oso, ez dakit, historia oso potentea da, gustatu zitzaidan gidoia asko. Eta gero, nik uste dut politia izango dela. Eta daukan umore beltza, eta hori asko gustatzen zaio baita ere. Eta izugarrizko gogoa daukat ikusteko, osea, nik uste dut. Ikusten ze galdera iteitu zuen. Nik uste dut erakusteula familia baten, pertsona heldu bat, baina atzean nien egoera larriez, baina, bueno, etxin neuki ezin den pertsona batekin, zer abaki hartzeien. Ez que nire iritziak ez du balio, barruan nago eta ez du balio. Egu berri hona mona, eman dizut iritzia ikusi gabe, eta paper txiki bat dudalako. Nik uste dut ondo egongo dela, baina harrian eta naufragion ere barruan nago, eta orduan ez, nik posik nago, egindako lanakin oso posik nago. Eta baita ere ikusi dudan zeakin, emaitzakin oso posik nago. Baina, ez dut uste hain importantea denik nire iritzia behintzat kaleratzeko. Zer esango dut nik. Harria ere ikusita dago, naufragio atzo bukatu zen, eta, bueno, ba, oain ja atope, zine ikusten. Besteak egiten dutena ere ikusi behar da, eta besteak egiten dutena ere bai. Norbeak egiten dutena, niri gustatzen zait ikustea. Batzuk esaten dute oso zaila egiten, bai, zaila egiten da. Behintzeta aurrenengo aldiz ikusten dezunean, ez da? Eta egit oso urduri jartzen zea, eta, klaro, eske, baina zure lanarekiko nahiko exigente zaude orduan, ba, urduritasuna gehitzen dihoa, ez da. Aurrenengo aldia nahiko sufritu egiten duzu, baina gero ja, bigarrengoan, ja, bazoa, ja, ikusten duzu, baz dauka erremediorik egin dudan egin dut, eta, klaro, bueno, hori beste erabatera egin banu, baina, bueno, ja, eginda dago, ja, ez dauka erremediorik. Horrek ja lasaitzen zen. Erabaki hori hartzen duzunen ja ez daukala zik, ba bueno, lasaitzen zoaz. Nik uste, zera, esperientzia handia dauken jendintzako ez ohitzen joango zala, baina hasieran bai ikuste dituzu beste jendik ikuste zituen gauzek, ba, ai, hemen ximurra ez dakiz ze, hor hori nola inun, bai, raru da. Zeure gure ikusti ahotza derbide zuk zeure barruan aitzezuna, da gero pantailan aitzezuna oso diferentia da, eta bai, txokaite zaitu. Ahotsarekin neko, ez, generalen etzai, bai, momentu batzutan bai, oize gertatzen da hor ahotsarekin zer bai, baina ez, oitu naiz, baina bai, hasiera baten behintzat oso gogor egiten zitzaidan, baina bain oitu naiz nire ahotsarekin. Nire imagenarekin, ba, bueno, ondo baldimanago, nik pentsatu dudan alanean aritu naizenen, personaje horren zea keinuak eta bueno, eta hori zala eta hor bat baldin badator niri berdintza daite pantailan oso itxusi ikusi nire burua edo hori ez personajearekin baldin badikoa eta lanarekin kontentu baldin manago, lasai nago. Denok egiten dugu pelikula, osea, ez da, aktoreok aurpegia ematen dugu, gure gorputza jartzen dugu eta hori oso importantea da, baina claro, oso importantea da zuzendariaren ikuspegi orokorra, bera daki historia nondik nola di joan. Oso importantea da gidoion bat eukitzea eskuartean, lana ona izateko azkenean. Oso importantea da kamera, oso importantea da elektrikoak nola jartzen duen. Zera. Eski denogea, lan hau da kate bat eta katea mailaz maila osatzen den zerbait da. Bai, onerako eta txarrerako. Bati pelikula ez bazaio gustatzen, baita ere egurra emango digu, ez da? Osea, dudikan gabe. Baina gustatzen baldin bazaio baita ere, ba hori, guretzako oso nahi izango da. Osea, aupatuko gaituzte baita ere, ba hori, azken batean aurpegia jarri dugulako hor, ez da. Baina, bueno, ez dauka beste garrantzirik, horixen.